izugarrizko lorpena egin dugula. Lortu dugu herri harresi handi bat eraikitzea eskubide zibil eta politikoen urraketa guztiak salatzeko. Alata guztiz ere gogorarazi behar dugu, hau ez dela bukatu oraindik. Gogorarazi behar dugu eskubide zibil eta politikoen aldeko borroka hau jarraitu behar duela, oraindik orain, epaiketa berriak etorriko direlako. Gazte ezberdinak epaitzen eta espetxeratzen jarraitzea. Eta hor, gure konpromisoa kokatu beharra daukagu, ezinbestean. Kartzelak usteko garaia da. Ez kartzelak gazte eta euskal herritarrez betetzen jarraitzekoa. Eta horretarako, deia luzatu nahi diegu gazte eta herritarrez berdinei, hemen demostratu bezala, aurrerantzean ere, herri harresi horretan jokatzeko eta gure konpromisoaz epaiketa eta espetxeratzea gelditzeko. Gertaerak onartezinak dira beti. Baina gaur egungo egoeran are onartezinagoak. Iraganekoak izan beharko lirateke horrelako gertaerak eta behingoz gainditzeko deia egiten du Foru Aldundiak. Halaber, Bulebarrean gaztei elkartasuna adierazi dieten jarrera azpimarratu nahi dugu. Herri harresi baten bidez epai bidegabe bati aurre egin dietelako. Azkenik, Eusko Jaurlaritzari deia egiten diogu horrelako gertaerak berri gerta ez daitezen jardun dezan eta epai politiko erabat bidegabeak ez ditzan.
aurrera! Euskal Gazteria! Aurrera! Euskal Gazteria! Politiko berriaren aurrean, estatuen aldetik betiko jarrerari eusten diotelako. Gure herriak nahi duen normalizazio politikoari ateak itxiz. Baina ez genuen etxi, amorru hori aurrera egiteko indar bihurtu genuen. Euskal Herri osoan, pertsona guztientzako eskubide guztiak lortzeko asmoz. Aldiz, apirilaren 9an, postasuna sentitu denun. Ekaitz, alpakaitz, deibero gure artean azaldu zenean. Oraindik